ezki kontu kontari. Zelako gaua pasatu pasoan, Beste baten errepikatzen dugu. Bihar postrerako izozkia dugu, nire gogokoena. Juhu! Ez zara posten zia. Bai. Ba ez duzu alai aurpegirik. Ez alduzu izozkia gustuko. Baina nolatan ez zaizu gustatuko? Ez ba, ez zait gustatzen. Fruta nahiago dut. Gainera, zientifikoki eta objetiboki osasungarriagoa da. Baina izozkia unibertsoko janaririk osoena da. Txokolatea, vainilla. Odeiek eta ostadarrek izozki zaporea dute, seguru. Banekien nik burla. Egingo zenidatela. Oso arraroa da fruta nahiago izatea izozkia baino. Ez, kemenez. Ez da bat ere arraroa. Oso normala da, iratxo bakoitzak bere iritzi eta gustu propioak izatea. Hori da, bizitzaren gauzari politena, bakoitzak pentsamendu desberdinak izatea. Entzun kontatuko dizuedan istorioa. Kolibriaren kondaira. Denboraren hasieran, Maia Jainkoek mundua eta bertan bizi den guztia sortu zuten. Maia Jainkoek dena sortu zuten. Animaliak, landareak, gizakiak... Eta iratxoak? Bai, eta iratxoak. Eta baita ibaiak eta mendiak ere. Eta gauza hoietako bakoitzak eginkizun bat zuen munduan. Ta horrek zer ikusi du izozkiarekin? Izozkiarekin ez. Gutako bakoitzak pentsamendu eta gustu desberdinak izatearekin du zerikusia. Maia Jainkoek gauza guztiak sortzen bukatu zutenean, gauza garrantzitsu batez ohartu ziren. Pertsonen pentsamenduak zabaltzeko misioa zuen zerbait sortu behar zuten. Bale. Mundua sortzeko erabili zuten artoa eta lokatza bukatu zirenez, jadezko harri txiki bat erabiliz, gezi bat landu zuten. Amaitutakoan, geziari putz egin eta ziztu bizian atera zenegan. Eta gezia txori bilakatu zen. Txori horri kolibria deitu zioten. Kolibriak ostadarraren koloreak zituen lumetan. Txori magikoa zen. Polita. Inoiz, enuen kolibririk ikusi. Kolibriak beste basoetan bizi direlako, hemendik oso urruti. Kolibria naiz ni! Kolibria oso txori berezia da. Kolore bizikoa eta planetako txikiena delako. Jakin nahi alduzue zer egin zuen kolibriak? Bai! Kolibria egan eta egan zerura igo zen. Hain zen txikia eta hain azkar egiten zuen egan, nonia ikusezina zen. Horrelaxe, haurrak kalean jolasten ziren herri txiki batera iritsi zen. Jatziri izeneko neskato alaiaren gana hurbildu, eta bere inguruan jira-biraka egan ibili zen melodia alai bat abesten zuen bitartean. Haren lumak hain ziren politak, non Jatziri liluratuta geratu baitzen. Kolibria eta neskatoa elkarrekin jolastu ziren, eta batera eta bestera ibili ziren korrika zuhaitzetan, ibaian eta mendian. Jolaste ondoren, kolibriak Jatziriren pentsamendu alaiak herri osoan zehar zabaldu zituen. Jende guztiak bere alaitasunaz gozazezan. Gauza bera egin zuen pertsona guztiekin. Haien inguruan jira-biraka egan ibili zen, pentsamenduak jasotzeko eta herriskan zehar zabaltzeko. Ehunka pentsamenduz bete zen herriska. Eta pertsona guztiak oso alai zeuden. Herriko pertsona bakoitzak pentsaera desberdina zuen? Hori da zia. Bakoitzak modu desberdinean pentsatzen zuen. Horrek munduko herriska alai eta berezienean bihurtu zuen. Wow! Herriskako bizitza oso zoriontsua zen.
Baina egun batean, Zer? zerbait gertatu zen. Ez. Herriskan gizon gaizto bat bizi zen, eta kolibriaren lumak zeinen ederrak ziren ikusita, harrapatu egin nahi zuen lumekin beroki bat egiteko. Lasai. Gizon gaiztoa kolibriaren atzetik ibili zen, baina txoria hain zen azkarra, non ezin baitzuen harrapatu. Trampa bat jarri, eta zast, kaiola batean sartu zuen arte. Kolibria ihes egiten saiatu zen, baina ezinezkoa zen. Bere argia, koloreak eta musika desagertu ziren. Kolibriak ezin zuen ez aske egan egin, herriskan zeunden pentsamendu guztiak desagertu ziren. Kolibriak kaiolatu zuen gizon gaiztoak, orain herria menderatzen zuen. Eta onartutako pentsamendu bakarra berea zen. Desberdin pentsatzea debekatuta zegoen, eta norbait hori egitera ausartzen bazen, zigortu egingo zuen. Ez, hori ez dago ondo. Gaizki dago norbait zigortzea desberdin pentsatzeagatik. Egia da, bakoitzak nahi duen bezala pentsatzeko libre izan behar du. Naiz eta izozkia baino fruta duzun nahiago. Eta herria? Eta kolibria? Herriko bizitza, tristea, grisa eta isila bihurtu zen. Pertsona guztiek beldurra handia zuten, eta inork ez zituen bere pentsamenduak partekatzen. Baina oraindik itxaropena zegoen. Jatzirin eskatila kolibria desagertu zela konturatu zen, eta bere laguna aurkitzeko prest zegoen. Aupa, Jatziri! Bere lagun txikia txoko guztietan bilatu zuen, zuhaitzetan, ibaian eta mendian, baina ez zuen aurkitu. Orduan, kolibriaren melodia alaia gogoratu eta besten hasi zen. Kolibriak melodia entzun, eta bere laguna bila zebilela jakin zuen. Beraz, berak ere abestu zuen, horrela Jatzirik aurkitu ahal izateko. Jatzirik kolibriaren kantuari jarraitu, eta kaiolara iritsi zen. Jarraian, Jatzirik kolibria askatu zuen. Kolibria oso pozik zegoen, eta Jatziriren inguruan jirabiraka egan ibili zen, bere pentsamendu alaiak biltzeko, bere argia eta koloreak berreskuratuz. Herriskara iritsi zirenean, kolibria jende guztiaren inguruan jirabiraka ibili eta herriskan zehar zabaldu zituen haien pentsamendu guztiak. Herriskak koloreak eta alaitasuna berreskuratu zituen. Aupa! Eta kolibria kaiolatu zuen gizonarekin zer gertatu zen? Jainkoek merezitako zigorra eman zioten. Egun hartatik aurrera, bera izango zen kolibriaren bizkartzaina. Inor gehiago harrapatu ez ezan. Kolibria gure pentsamendua bezalakoa da. Inoiz ez dugu kaiolatu behar. Aske egin behar duegan. Bestengandik desberdin pentsatu eta hori partekatzen dugunean bizitza ederragoa da. Bai, izozkia ez dut gustuko. Hori da, oso ondo zia! Nahiago dut fruta. Oso ongi zia, izan beti zu zeu, beldurrik gabe. Oso berezia zara, zuetariko bakoitza bezala. Oso ondo. Asko sentitzen dugu zia. Bai, sentitzen dugu, bai. Sentitzen dugu. Egon lasai. Bihar denontzat, izozkiak eta frutak egongo dira postrerako! Aupa! Eta orain, nire txikitxook, ohera joateko ordua iritsi da. Ondoloin. Bihar arte. Ondoloin. Ondoloin. Eta ala bazan, edo ez bazan, sar dadila kalabazan, eta tera dadila gukapiko basoan. Hurrengora arte, laguntxok!